Eta krisi ekonomikoa gogorren jo duen eskualetako bat Ezkerraldea da. Gaur bertako langile eta bizilagunak manifestazioan atera dira. Santurtzitik Sestaorainoko ibilbidea egin dute Portugaletetik igarota. Ezkerraldean 40.000 pertsona daude langabezian eta horietatik 15.000ek ez dute inolako laguntzarik jasotzen. Gaurko martxarekin langabeziaren eta prekarietatearen kontrako neurriak eskatu dituzte eta horietarako diru alortzeko gastu militarra kentzea proposatu dute. Soldata igoerak edo subsidioetan ba laguntza gehiago eskatzen ditugu eta gainera pentsatzen dugu agian edukazioan, hezkuntzan diru gehiago jarri daitekeela. Hemen Ezkerraldean lanpostuak behar ditugula eta lanpostu horiek izan behar direla egokiak, beharrak eta gure lan baldintza duinak izateko hori beharrezkotasun horrekin.